publikoari buruz, ba, nabarmendu nahi genituzke bi gauza. Bat, goizaldeko ordubietan gertatu zela, osea, danok atxenean gaudenean lanean zegoela garrerelari hori, eta segurazki hori izango zen, ba, bezeroak edo zamaketariak zeukan prisagatik eta eragindako presioarengatik, ez? Gu garbi dakagu lotuta daudela lan istripuak eta baldintza txarrak edo bueno, gauean lan egin beharra, lanaldi luzeak eta hainbeste baldintza ez, euskatuna garrerariak.